Irudiek eta hitzek osaturiko konposaketa egokiak lagunduko du bidaliko dugun mezua prozesatzen. Hauek gomendio batzuk. Lerrokatzea. 3 herenen erregela erabiliz, aukeratu ahal dugu ikuslearen begirada interesatzen zaigun puntura erakartzeko enkuadre egokia. 3 herenen erregelak zehazten du elementu nagusiak non kokatu. Lerro horizontal eta vertikala gurutzatzen diren guneak interesgune edo indarguneak dira, eta horiek kombinatuz, mezu desberdinak transmititu ahal ditugu. Begira argazki bera 2 enkuadretan. Lehenik eta behin, irudia pantalla osora hedatu, baina eskalatu gabe. Gero, eskailera hasierak indargune ezberdinetan jarri. Irudi bera, 2 mezu ezberdin. Irudia dinamikoa bada, irudiaren mugimendu lerroak indartu. Jendearen begirada ondo kokatu puntuaren indarra aprobetxatzeko. Zein nahiago? Irudia eta dagokion testua ahalik eta hurbilen erakutsi. Zenbait ezaugarri errepikatuz, koloreak, letra tipoa, testurak, homogeneitatea eman aldiogu aurkezpenari. Era berean, kontrastea erabili dezakegu irudi hitzen ideien arteko hierarkiak bistaratzeko. Informazio gehiago infografia honetan.